Aurten aurreko ikasturtetan bezala herritar danai euskaraz ikasteko aukeri eman nahi ditu eta horregatik guk doako euskalduntzie sustatze dugu eta euskaraz ikasteko gogoedak ebendanak jakin dezabela finantziauta eukiko dela baldintza batzuk betez gero ikasturte hau. Aurten gaina egoera arraro hau dela eta online eskaintzak hasi gea eta gure helburua beti bezala erraztasunek emati izangoa. Dana dela aurrez aurreko eskolai helduko jau, guretzako oso importantiek dielako, eta prebentzio neurriek, osasun neurriek zorrotz betetzeko protokolo bat dakegu zauta, eta herritarrak animau nahi ditugu euskaraz ikastea, seguru ikastea, eta honen parte izatea. Urten 2021 ikasturtiei ekiteko prest gaude, martxan hasita gaude eta matrikulazio kanpaina ere prest daukeu. Matrikulazio kanpaina hasi genuen irailean eta oraindik irailen 21 arte izena emateko epea zabali daukeu eta nahi duenak etor daila izena ematea goizeko 9:00 6:00 arte euskaltegian egongo gea eta nahi duena etor dadila. Kaixo, ni Txintzia naiz, Italiakoa naiz, baina duela 9 urtetik Azpeitian bizi naiz. Euskara ikasten ari naiz, nire seme-alabei laguntzeko etxeko lanak. Kaixo, Fernando naiz, Azpeitiarra, betidanik hitz egin dut euskeraz. Euskaltegien apunta naiz, nire helburua lortzeko titulatatzea da, laneareko behar dut, eta azkenaldi honetan lan postu askotarako hori eskatzen dute. Horregatik animatzen dut Azpeitiar osoa jende danai euskaltegira etortzeko. Venga, animatu!